Aitonak konta idazu, haizeak esaten duena. Aitonak kanta idazu, txoritxoen kantu alaia. Mendietan kolonkan pozik, odeiekin jolasten naiz ni. Aitona, ni beti izango naiz zurekin. Udaberriko ekaitza. Pello, lanera joateko ordua da. Badakit! Lanean hasiko zara berriz ere eta kontu zibili. Bai! Egunon, Pello. Ondo zaindu hauntza, Bai. Egunon, Pello. Ze, berriz ere mendira? Bai. Elurtxo! Hemen duzu nirea. Egunon, oso goiz zabiltza gaur. Egunon, Lambro! Egunon, Txuri, egunon, Odei! Gaur mendira goaz. Pozik zaudete?
Heidi! Min hartzen baduzu ezingo zara mendira igo, entzun didazu? Pello! Heidi! Elurtxo! Kaixo, Elurtxo, gogoratzen nauzu! Txintxarri! Zu ere etorri zara! Ai! Hemen zaudete denok! Begira, Pello! Elurtxo, txintxarri, zalapartari denek gogoratzen naute! Bai, horixe! Goazen mendira! Aizu, Heidi! Pello? Egunon! Generala, ondo zaindu hauntzak berriz ere. Heidiren bazkaria. Horren pozik zagok, ahaztu egin zaiok. Bizkor, Pello! Herrira joan behar diat. Saiatuko nau goizitzultzen. Hemen egon nahi diat eta zuek etortzerako. Esaio Heidiri, konforme? Ongi, agur! Begira, urtsintxak dira. Pozik daude uda berria delako? Noski. Pitxin! Arraio pola, non daba? Pitxin, pitxin, ni naiz, pitxin! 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 Pitxin, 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 pitxin. Pello pitxin zen, ez duzu ikusi? Zein zen pitxin, berdinak ziren denak? Ez ditut bereizi. Jakina denak pitxin ziren da. Denak? Bai, denak. Arraio pola.
Aurrera iaz bezala. Bizkorregi biltzen zara. Pozik nagoelako. Kaixo! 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 Gabiraia, Pello, Gabiraia! Handia da, izugarria! Beti bakarrik goi-goian egan! Oh! Elurra! Nototza! Loti ederrak! Ai, kumeak egin dituzte! Oso harinak dira eta ederrak gainera! Ai, ai. Non ote da gailurretako jauna? Ui, elur mordoa dago oraindik. Hantxe dago. Jauzi ikaragarriak egin ditu. Ai. Heidi? Heidi! Betikoa, non sartu ote da? Heidi, non sartu zara? Heidi! Kaixo! Epa, Heidi! Non ibili zara kezkatuan nengoen? Ikusten ez aldira ederrak. Hau zuretzat da, jantzizazu. Ez, mila esker. Zergatik ez, zuretzat da, Tori, jantzi favorez. Ongi. Oso ondo ematen dizu. Benetan diozu. Baina... Gaur egun berezia da, udaberria da. Badakit. Nora zoaz? Bana egin dut hauntz bakoitzarentzat. Bana? Tori elurtxo. Eta hau zuretzat. Tori txintxarri. Tori. Tori txuri. Pozik zaude gustatzen. Begira, Pello. Oso pozik daude gustatu zaizkiele pokoak. Ikusten dut, bai.
Ekaitza! Guazen aterpera! Atertu du, Heidi! Ara, nor zara zu? Pello, norena da antxume hau? Zer dakit panik? Norena zara zu txiki, nondik zatoz? Txira! Txira! Antxumea ekaitzean galduko zen, bere bila ibiliko dira. Eta norena ote da? Behar bada aldameneko herriskakoa, herrira itzulitakoan jakingo dugu. Herrira eramango dugu? Txira! Txira, hor zaude! Badato zure bila. Piztia zikina, zergatik egin duzu ies? Ez jo! Geldi! Zer da, nortzarete zuek? Bago! Zuek ere hauntzainak zarete, ezta? Badakizue beraz ezagren abere hauek zaintzea. Ze egin nahi zenuten txirarekin, ostu behar bada? Gu ez gara lapurrak. Ez horixe! Utzi dena azaltzen guri lapurrak esan baino lehen. Zu nortzara, txiki? Pello, esaiozu ze gertatu den esan! Zu ezaltzara mendiko zaharraren biloba. Arraioa, aitona bezain suminkorra ematen duzu. Zer da suminkorra? Denok dakigo pretigoko aranean nagure petrala burutik jota dagoela erabat. Ez esan nolakorik nire aitonaz! Ta, ze, hauntz lapurrak zarete, ezta? Guk ez dugu ez errostu! Ez ez? Ez horixe! Galdu egindan txumea hurrengoan zaindu hobeto aizu! Zeurea da errua! Zen, lotxakabea. Zer daukazu lepoan? Loretxoak? Zer zabiltzatxorak erioiekin? Hori da hauntzak zaintzeko ganorazko modua? Etzazu muturra sartu! Aizu Pello da hauntzainiko onena! Ixo! Ez puskatu nik egin diot! Ta niri zea xola zait, alde mendik! Gadi! Ai! Mukitxua! Ez jo, Pello! Askatu! Askatu! Askatzeko! Ikusiko duzu Lambrori hotxekin diote eta orduan ikusiko duzu daiztua! Lambro? Ta nor da hori? Txakur handi bat, zu baino handiagoa oso beldurgarria teitu egingo diot! Non dago? Ez didazu ez ziria sartuko. Erakutsi non dagoen. Lotxagabe alenak! Lambro! Hortxe dago!
Egia da, Lambro etorri data! Lagundu! Lagundu! Lambro! Mila esker, Lambro! Txira! Txira! Zatoz ona! Txira! Tira zoaz, txira! Zatoz! Pizti horrek jango zaitu bestela! Mil esker umeak zaintzeagatik, Lambro. Itzuli zara, Aitona! Herrian izan zara? Bai, Badakizu, Aitona, Lambrok salbatu gaitu. Lambrok? Bai, Zer gertatu da, ba? nik kosk egin diota ontzain bati. Hmm? Oh, zer da hori? Ikusi duzu, ezta? Arraio pola. Zuretzat erosi dut herrian. Mil esker, Aitona! Pello! Baina, esaidazu zer gertatu den. Gustatzen zaizu? Polita dago! Bai, oso polita, Heidi. Aldeetako arratsalde ederrean, udaberriaren epeltasunean zoriontsu da Heidi, Aitonako paritu dion kapelarekin. Gailurretako azken elurrak udaberriari begira gelditu dira.アルムの山にも再び夏が訪れました。明るく楽しい毎日を過ごしていたハイジは、ある日お乳の出が悪いユキちゃんが殺されてしまうことを聞かされ、すっかり悲しくなってしまいます。そんなハイジを見たおじいさんは、お乳の出が良くなる薬草があることを教えてあげるのでした。ハイジは身の危険も顧みず岩場へ薬草を探しに出かけますが、とうとう足を踏み外して岩場から落ちてしまいます。次回は悲しい知らせ。お楽しみにね。Dira zure ondoan. Biola bat, biola bat, biola bat, biola bat, biola bat.